Egunon, berriro esan behar dizuet, ona etorri zareten guztioi, eta baita hor streamen bidez ere jarraitzen ari zareten guztioi. Asko zarete ezagunak, beste batzuk ez, baina, uste dut, kontatuko dizuedana, nolabait, interesgarria izan daitekela guztiontzat. Ezer baino lehen esan behar dut, hemen aurkeztera natorrenat, taldea lan bat dela, eta talde lan horretan gogoan izan nahi ditut, behar bada, hauetako batzuk gogoan hemen egongo dira, Nacho beste Nacho bat lankidea, Zelai, Andoni, Eneko eta Juan Carlos. Eta hasierako hauetan ere, ezer baino lehen adierazi behar dizuet, badela praktika ona, baina bukatu gabea. Hori da galderri esan geniona proposatu zigutenean, ez? Baina tematu eta insistitu zuten kontua zela bidea erakustea, ez? Eta uste dut hor izenburuan ere ibilbidea aipatzen da, ez? Orduan eskatuko dizuet, hori kontuan hartzeko, kontatuko dizuedana dela ibilbidea, eta hortik atera dezakeguna ikasteko, ez? Uste dut hemengo gehienok edo askok edo ezagutuko duzu Eusko Legebiltzarra, baina, bada espada argitu dezagun kontu bat. Normalean Eusko Legebiltzarra identifikatzen dugu erakundearekin, instituzioarekin, ez? Ezkerretara dagoen irudi horrekin. Baina, ni neu gaurre Legebiltzarreko administraziotik nator, taldetxo hori Legebiltzarreko administrazioan ari gara lanean, eskuman daukagu, hor eskumako egoitza horretan daude administrazioko atal edo zuzendaritza gehienak, bestean ere badago zuzendaritza bat, orain ez dauka garrantzirik detaileai sartzea, guztira esango dizuet 6 zuzendaritza direla, 110 langile guztira, eta bere helburu nagusia imaginatzen duzuen ez da, batez ere zerbitzu objektiboa eta eskaintzea Legebiltzar instituzioari bere zerbitzua, bere lana, hor talde parlamentarioak, Legebiltzarreko organoak eta objektibitatez eta zuzentasunez bete dezaten. Hortik aparte, badaude badago herritarren harrera, ara hurbiltzen direnak, baina gure bezero nagusiak, garrantzitsuak denborari gehien eta lan gehien eskatzen digutenak eta eskaintzen diegunak dira Legebiltzarreko organoak eta talde parlamentarioak. Eta hemen hurrengo diapositiban ikusiko duzue, hizkuntza normalizazio kontuetan sartuta, gaur egun nola dagoen egituratuta kontu hori, ez? Goian ikusiko duzue Legebiltzarreko maila, hau da, aginte organo gorena Legebiltzarrean erabakitzen diren kontu guztietarako, baita Euskararen normalizazioaren inguruan, hizkuntzaren kudeaketan egiten diren lan guzti horren azken onarpena. Honen azpian dago talde eragilea, hor bertan badago lanean Legebiltzarreko presidentea, legelari nagusia, zuzendari guztiak eta langileen ordezkariak, eta hemen ere hartzen dira azken aurreko azken erabaki horiek, euskara planak, plangintza estrategikoak, kudeaketa planak, eta abar, eta abar. Eta gero badago beste organotxo bat, behan, aholku batzordea, pixka bat informalagoa, 6-7 lagunek osatua, guztiz voluntarioa, hilean behin edo elkartzen dena, eta euskara planari eta ibilbideari eta termometroa etengabe hartzen diona, ekimen berriak planteatzen dituena, euskaraldia, euskararen eguna, eta abar, denean ere antolatzeko ardura lanak hartzen dituena, eta abar, ez? Eta hor badaukagu beste elementutxu bat, orain dela urte eta erdi edo sortua, eta hauxe dugu gogoeta taldea. Orain kontatuko dizuedan esperientzia edo lana, hori nolabait pilotatzen edo koordinatzen ari den gogoeta taldea. Gogoeta talde hau, 6 lagunek osatzen dute, legelari nagusiak, 2 zuzendarik, beste legelari batek, koordinazio teknikoko buruak eta hizkuntza normalizazio teknikariak, hau da, neronek. Ohartxo hauek eginda,
jarraian doa praktika onaren abiapuntu zera kontaketa, eta hiru atal nagusi izango ditu. Bata da abiapuntua, eta horri garrantzia handia emango diot, abiapuntua bera, gero izango da gogoeta bera ja nola dagoen martxan, urrengo pausuak eta azken ondorioak. Bueno, esan dut abiapuntua, hauxe dela gaurko azalpen honen zatirik behar bada, zatiri komplikatuena edo zailena esango duzu, hasiko naizenean lehenengo gauza kontatzen, baina zer ikusi dauka gero kontatuko digunarekin. Bueno, honek esplikatu nahi du nola deskubritu, nola sentitu eta nola ikusi genuen bertan sartzeko premia gogoeta prozesu horretan, hau da, hizkuntza kudeaketa ondorio modura, kudeaketa orokorrean txertatzeko erabaki hori nola hartu genuen. Ze honek ematen digu, hau da, elementu bat, elementu indarra ematen digun elementu bat, aurrera egiteko, ekiteko eta irauteko. Bueno, nola izan zen orduan abiapuntu hau? Bueno, premia sentitu. Hau da, nondik sentitu genuen guke premia hori? Duela aurreko planean, duela 3-4 urte, gogoeta bat hasi genuen, ze aspaldiko ez bakarrik gure lana, baita beste hainbat erakunde publiko zein pribaturen ardura eta erronka da sortze hizkuntzarena, ez hau da, gauza bada, 2 hizkuntzatan lan egitea, euskera zein gaztelaniaz, eta sortze hizkuntza hori gero eta gehiago izan dadin euskara, ez? Bueno, gogoeta prozesu horren sendo bat hasi genuen, eta hor, zenbait intuizio izan genituen. Eta hemen duzue idatzita lehenengo intuizioa, eta irakurri egingo dizuet. Kontua ez da zer bidali behar den eta zer ez den bidali behar itzulpen zerbitzura. Kontua da, elebidekin lan egin nahi duen legebiltzar honetan, zer sortzen dugun elebietan eta zer elebakarrean. Begirada ez da itzulpenean jarri behar, elebitasunaren praktikan baizik. Eta honekin batera, elebitasunaren praktika lotzen genuen sendo kalitatearekin. Hau da, elebitasuna ongi eraman da, izan daiteke lanaren kalitatearen elementu garrantzitsu bat. Epa, beste bat falta da. Bueno, eta hor, zer pasatu zen legebiltzarrean, administrazioan? Hor, intuizio horrekin batera, beste bat zegoen. Eta kontua zen, esan dugu lotzen genuela elebitasuna eta kalitatea. Bueno, kalitate berme nagusi moduan, planteatzen zen lan prozesuetan, testuaren egilea, teknikoa, bera hasieratik bukaerara, testuaren ardura izatea. Hitz gutxitan esan da. Karo, honek planteatzen zuen lan prozeduretan nolabaiteko aldaketa eta nolabaiteko revuelua sortu zen, ezta? Pixka bat apurtzen zuen behar bada ordurako ohiko lan egiteko modua edo prozesua, ez? Eta honekin batera konturatu ginen, hemen zerbait, honek iraultza txiki honek suposatu duen, eta oraindik suposatzen duen iraultza txiki honek zerbait egin behar badu aurrera, ezin da izan 2 edo 3 iluminaturen lana. Honen atzean egon behar da implikatuta legebiltzarreko aginte gorena edo ardura postuetan dauden pertsonenak, ez? Orduan hori elementu bat zera zertzeko. Beste bat, esan genuen, bueno, beste konsiderazio bat. Hau, bada kontu garrantzitsu bat, honek badauka honek pixua suposatzen du aldaketa bat. Baina, klaro, kontu hau ezin da izan aldaketa bakarra, justo kontu honetan, historia honetan. Horrek eraman gintuen, berriro bikain ebaluaziora, bikain ebaluazioa planteatzera. Ez aitzaki modura, edo ez bide bat, beste domina bat jartzeko paparrean, baizik eta planteatu nahi genuen iraultza txiki bat, gehi beste iraultza batzuk, pixka bat estaltzeko, kokatzeko bikainen euritakoaren azpian.
Eta horregatik planteatu genuen bikaina azterketa egitea, ebaluazioa egitea. Baina, pentsatu genuen lehenengo simulazioa egitea, gero ikusiko dugu noraino. Esan behar dizuet, Eusko Legebiltzarrak zilarrezko bikain daukala 2012-tik, baina oraingoan, helburua litzateke goi mailakoa, baina hori, batez ere, teilatua, euritako edo babesteko egin nahi genituen bestelako kontu guztiekin. Eta hemen, azkar, balorazio kualitatiboa ez dugu lortzen ondino bikain urrezkoa, hor geratzen gara, ez oso urruti, baina hor dago. Hor dago 3 oinarri sendo, momentu batean erakutsiko dizuet, 3 arlo sendoak hemen dituzue, bai, momentu batean irakurtzeko, aurrera joateko, eta 3 erronka gehi bat. Hor duzue. Premia hor daukagu, eta premiarekin batera eredua. Gure burua ispiluan begiratzeko eredua. Eta zein izan zen eredu hori? Hemengo batzuk ere izango duzu horren berri, lehendakaritzan egiten ari zen eta egiten ari den lan bat, horren berri, hemengo beste batzuekin batera izan genuen, eta orduan izan genuen kontaktu zuzena haiekin, eta ikusi genuen eredu bat, eta lan bat aurrera egiteko posible zela egitea gure artean. Eta ereduarekin batera badaukagu metodologia bat. Eta horretan gogora ekarri genuen, duela urtebete eta erdi, Galderrek berak Euskara teknikarioi egin zigun aurkezpen bat. Hemen duzue modeloa, kudeaketa aurreratua eta hizkuntzen kudeaketa. Ikastarocho batean, holako lan jardunaldi laburtsu batean, aurkeztu zigun zertan zetzan hori, eta planteatu zigun metodologia bat. Eta hor aurkitzen genuen, hori gero ikusiko duzuen, nola joan garen garatzen metodologia hori. Bikainen emaitzak, bikainen ebaluazioa egin genuen horren irakurketa talde eragilean, egin genuen bebai irakurketa aholku batzordean, eta egin genuen iraketa baita gogoeta talde horretan. Eta baita Galderrekin berarekin izan genuen lehen kontaktu bezala. Eta Galderrekin batera, hau pasatuko dugu, egin genuen, nolabait, hau izan zen udazken bueltan, nolabaiteko kronograma bat. Eta ikusi genuen, holako ibilbide nagusia. Hor, urriaren 2an, ja pasatu da, bilera zabalago bat egingo genuen, ordura arte gogoeta talde modura funtzionatu dugu, lehen esan dizuedan bezala, 6 lagunek, gogoeta talde hori zabaltzea, zuzendari zerbitzu buru, eta langileen ordezkari zabaltzea, hortik aurrera lanean jarraituko genuen hasierako 6 kote horrek, eta gero urrengo beste 2 pausuak ontsi ikusiko ditugu zera, aurrera. Eta hasi genuen orain, orduan, hastapen guztioekin batera, hasi genuen ja hausnarketa prozesua, lehen esan duguna. Eta orain momentu honetan, orain gaude momentu horretan, hausnarketa prozesuanen momentuan. Esan behar dizuet, eta garrantzia eman diogula, une oro, prozesu hau Legebiltzarreko administrazioak berak babesten duela erakutsi nahi izan dugula. Horregatik, pausu honen atzean, gonbidapenean eta mezuetan, pentsatu dugu, gutariko batek edo bidaldi beharrean, legelari nagusiak berak bidaltzea gonbidapena gogoeta hau egitera, hausnarketa hau egitera. Horregatik, legelari nagusiak, gutun bana bidali ziren talde eragileko kide guztiei, nahi genuen gonbidatuz parte hartzera gogoeta prozesu honetan. Guztietatik, zuzendari guztietatik, 17 dira, 12 erantzun zuten, baiezkoa. Hoiei gehitu genien, administrazioan langileen aldetik konsideratu genituen lanpostu klabe batzuk. Hoiek ere gonbidatuz gogoeta hori parte hartzera.
Bueno, eta hausnarketa prozesu hau, hasi baino lehen, eta hemen dator beste klabe bat, hasierako seikote horretatik, hirukote bat hasi ginen nolabait egiteko lan zikina, lan gogorra. Zezan behar diot, galderri hori, gogoeta hori egiteko planteatzen den galdetegia ereduan, metodologian, galdetegi luzea eta konplexu samarra da. Eta esan genuen, hau galdetegi hau pasatzen badiegu 12-14 hoiei, ikusiko dugu zer gertatuko den. Orduan, esan genuen, bueno, lehenengo guk egingo dugu lan zikin hori. Eta orduan, hemen hau planteatu genuen pixka bat hau mezu bat bidali genien kide hoiei, 12ko kide hoiei, eta bertan planteatuz nola erabili behar genuen guk bidaliko genien materiala. Lehenengo eta behin zer egin genuen, hor metodologia horretan agertzen da, definitzea Eusko Legebiltzarraren administrazioaren bizioa. Hau da, nola imaginatzen dugun, zer nahi dugun nolakoa izatea Eusko Legebiltzarraren administrazioan hizkuntza normalizazioaren kudeaketa plangintzaldi honen bukaeran, 10 urte barru, hor epea ez dago oso ondo jarrita. Baina, hau ateratzen zitzaigun, testu hau. Eta testu hau da, pasatu geniena, taldeko beste kide guztiei, honen gainean ekarpenak eta abar egiteko. Bigarrenean, hausnarketa hori egiteko, testu horrek, metodologia horrek planteatzen ditu hainbat arrot errebisatzea. Estrategia, bezeroak, pertsonak, gizartea, berrikutzen ikustu lehen galderrek ere, zeharka ere hasieran aipatu dituzula nolabait modu batera edo bestera. Orduan, eta honen azpian, hori, pixka bat, hausnarketa konpleju bihurtzen zuten hainbat galdera nahikotxo dira egia esan. Orduan, guk zer egin genuen, galdera horiek, hirukote horrek denak erantzun, eta horren sintesi bat egin, eta pasatu taula batera. Eredu modura, hemen dituzue, adibidez, estrategiaren alorrean, kontuan izanik zein den helburua. Hau da, hizkuntzaren kudeaketa, Legebiltzarraren kudeaketa orokorrean txertatzea, zeintzu diren hobetzekoak. Eta hemen geneukan estrategia, ez? Orduan, hor aipatzen ditugu, hau da zirriborro bat, guk planteatzen genuena, dagozkien galderak erantzun da. Eta horrela, beste 5 alorrekin. Aurrera pasatu baino lehen. Orduan, hori, zirriborro hori aurkeztu genuen urriaren 2ko bilera horretan, bertan ere egon zen galder hasieran berriro azaltzeko, guri azaldu ziguna talde txikiari, zertan zetzan prozesu zein zutziren helburuak eta zein izan zitekeen ibilbidea hizkuntzaren kudeaketa txertatzeko Legebiltzarraren kudeaketan, eta esan bezala guk ere aurkeztu genuen zirriborro hori, bizioarekin eta kudeaketan ikusten genituen hobetzekoak Legebiltzarrean, baina gure zirriborroa, bai? Eta epe bat eman genien, eta justo epe hori bukatu zen pasaden astean, guk egindako lan horri eurak ekarpenak aurkezteko. Esan behar dut, epe horretan, eta hemen sartzen naiz ja, 3. klabean, guk lan zikina egiteaz gain, hor, 6kote horrek, eta batez ere 3kote lan gehiago egin dugunok, gogoratzeaz gain, aizue, aste bete falta da, 2 aste falta da, ez dakiz zer, aizue, arazorik baldin badaukazue berriro prozesua hartzeko, galdetegi hori, lan hori egiteko, prest gaude elkartzeko. Eta egon ginen, eskatu ziguten guztiekin, dozena erdi bat edo, lagunekin berriro azaltzen zu, eta laguntzen nola egin ahal zituzten ekarpenak. Hemendik aurrera, prozesu hau amaitzen denean, berriro metodologiara itzulita, behin hobetzekoak identifikatuta, hor, 4. pausua falta zaigu. Eta da, ekintza plan bat egitea. Osea, hobetzeko horiek identifikatuta, horiei aurre egiteko eta nola konpondu horrek identifikatuta, ekintza plan bat hor ikusten duzuen bezala. Arduraduna, epemuga, oharrak eta bar, bai? Hor ere, jokabidea, printzipioz, antzekoa izango da. Hau da, talde horrek aurrelana egingo du,
eta aurre lan hori plenarioari aurkeztuko dio ekarpenak egiteko, zera guztiak egiteko, bai? Eta noski, prozesu hau bukatzen dugunean, hau momentuz denbora gehiago emango digu, guk pentsatzen genuen behar bada 3 hileko honetan, urria eta abendu artean egingo genuela lan hau, kontua da, legebiltzarrarentzat ere orain garai potentea dela, hau da, ikusiko zenuten komunikabideetan aurrekontuak eta horren eztabaida aurkezpena eta ez dakiz ere, eta orduan jente guztia nahiko katramilatzen du, lan karga handitu egiten du, eta pentsatu dugu behar bada astiroago joatea eta epea pixka bat geure artean luzatzea eta urtarrilean berriro ekitea. Bueno, behin prozesua amaitzen dugunean, lehenengo zera izango da, ateratzen diren hor, ekintza plan hori, plan estrategikoan, nik ez dakit hemen batzuk, seguru, asko gogoratzen badakizue gaudela orain, administrazioan euskara normalizatzeko plan estrategikoa 2023-2027 hori egiteko prozesu horretan. Bueno, prozesu horretan ere, hemengo ekintza batzuk eta helburu batzuk eta txertatzea, eta oso importantea, gero, hoiekin, tokian tokiko mikroplanak egitea. Hor, irudikatu dugu lurrartze batekin. Hau da, erakunde osoarentzat irudikatzen dugun hori guzti hori, zuzendaritza bakoitzera joan, eta hori zuzendaritza bakoitzeko plan bihurtu. Plan orokorretik, egoera bakoitzera, zer egokitu, zer hartu, zer utzi, eta abar, eta abar. Hori pixka bat, da hori gure gogoan dagoena. Bueno, ez dakite ondorioak, zer dugu irakasteko? Behar bada, azalpen igual pixka bat teorikoagoa, ibilbide bat deskribatzen, eta gero bururi galdetzen genion, bueno, bai, hauxe da, gu egiten ari garena, hobeto edo okerrago azalduta, zer pentsatzen dugu daukagula esportatzeko, edo gero apaltasunetik, edo zerbait sugeritzeko edo ikasteko. Eta heldu gara hiru kontutara. Aurkezten dizuguna, hau ere, apaltasun guztiarekin. Lehenengo eta behin, hasieran esaten genuena, abia puntua, argi edukitzea nora heldu nahi dugun. Eta nora heldu nahi dugun hori, gainera, nolabait intentsitatez sentitzea. Ez da, esango dugu, holan, hitze potoloekin, behin eta berriro esan duguna, hizkuntzaren normalizazioa, legebiltzarraren kudeaketan txertatzea. Hau, dotore teorikoki, eta erraietatik aterata, hizkuntzaren normalizazioa zerbitzu edo pertsona jakin batera ez mugatzea, bere eskuetatik ateratzea, eta hau da, euskararen kontuan lidergo partekatu modura planteatzea. Horren, hau, argi eukitzea, abia puntuen esan duguna, deskubritu genuela gure eguneroko praktikatik, baina hau, benetan, honek erantzun bat izateko, edo zera izateko, ez geratzeko enbia muerta, behar du hau. Eta hau, hori da, esperimentatu genuena. Bigarrena, hau, nahiko orokorra, bueno, bitartekoa jarri. Zer egin genuen horretarako? Gogoeta talde bat hori jarri, gogoeta talde hori zabaldu besteetara, Euskaliti laguntza eskatu, eta noski, baietz, ez genekien presioa hauzela hemen egotea gero tribunan. Bueno, eta ibilbidea markatu, eta bar. Bai? Eta hirugarrena, eta lehen esan duguna, laguntza eskaini, iraupena, jarraipena bermatzea, lantaldetxo txiki horren bitartez. Hau da, apur bat erronka mantentzen duena. Prest dagoena sortu aldiren zalantzak, edo aurreziak, edo eragozpenak, horietan laguntzeko, beti hor egotea. Dela lan zikin hori egiten, pentsat badakigulako hausnarketa hori berez sartuta gaudenean eguneroko zereginetan gero ateratzea horretarako erantzuteko denbora nekosoa dela. Bai, zerbait ulertzen ez bada, banaka egoteko. Hor egotea etengabe pultzua hartzen eta behar diren pausuak eta egokitzapenak egiten. Hauxe da, hemen usten dugu. Nik ez dakit datorren urtean hemen egongo den gutako bat esplikatzen zertan eta nola amaitu den prozesu hau edo zer hau.
baina badakizue, zerbait interesgarria aurkitu baduzue, eta detaile gehiago nahi baduzue, edo hemen galdetu, edo gurekin kontaktuan jarri.